Horregatik, lo panpoix. Ezetz, seguru naizela sekula gehiago, berandu ailegatuko. Horregatik, ama hark alaba bat nahi zuen. Odola bai, lotxaz eta ezkutuan. Eskua gelditzen badut, sentidezaket loa zuri biriketan, patxadaz pausatzen. Bazter bakoitzean, txoko guztietan sartzen. Egun batean, bazen semerik eta senarrik gabeko ama bat. Ez begiak eta ilea lurraren kolorekoak zituelako. Aita justiziero baten alaba zelako. Eta beti arropamendi bat plantxatzeko. Arropamendi bat panpoix. Eskua zure lepoan panpoix, loa begietaraino eta sudurreraino bultzatzen. Gainezka bireketatik. Sudurra da nire panpoix hori, lokartzen zaion azken puntua. Han egiten dute, azken burruka, loak eta erneak. Sudurraren egalak irabazi nahian, panpoix. Zure sudurra mugitzen den bitartean, ez da nire eskua pausatuko. Ama hura, seme bat mundura ekarri baino lehenagotik, gerria lirain, batez ere gerria lirain, kostarik kosta, gorputz osoa ezkerrak seinalatzen duen bidetik, ama zen, seme bat izan baino lehen. Ohean egiten du lo, baretu da sudurra. Zergatik aldegin zuen txemak, panpoix. Egia bakarra, zure aurpegiaren atsegina eta bakea da, gerritik gora, lepotik burura. Ez dut inoren beharrik zure loa zeintzeko. Zergatik aldegin zuen txemak, oberena ez pentsatu. Kontuz, gaixotuko zara, ez dut inoren beharrik zure sudurra pausatzeko, panpoix. Aski da nire eskua, baina zergatik gaixo dagoenak ez du mugitu behar. Amar, amaika, amabi, lo hartu du Antxonek. Bederatziak eta laurden, itoko naiz, panpoix. Lehertu dira arrekak.